Epa, getorri, Totelak eleberria orkestera nator. Zer dago bertan? Kontrazala irakurrita agian matematek pentsatuko du, ostras, Euskaldunei buruz ari da, Totelak ote garen, edo Toteldu oten garen. Erantzuna nahi duenak irakurte ezala, liburua. Bertan alakoak eta gehiago ere esaten dira, eta hori guztia, ensaistiko batean, kontrazalean esaten dugu modua, bai, dago ensaismoa baita Rupen Ordorikaren obrari buruz ere, baina luzea, sakona, pentsatu nahi dut. Baina, hortaz gain, badago fikzioa, noski, baude pertsonaiak, baude bidaiak, amodioak, desamodioak, gatazka handiak gaien artean, adiskidetasuna. Beraz, hibridoa bada liburua, saiakeratik baduelako, baina fikzioa beti ere nagusi, fikzioaren ibaia, irakurlea eraman dezan, kulunkarian itxaso baino gutxi ez. Hori dutela.